Ostiral santuan gaude, Paskorako bidean aurkitzen gara. Prestakizun bide hau, Jesusen azkeneko hitzak hausnartuz egingo dugu. Judutar agintariek eta Pilatok Jesus heriotzara kondenatu dute, eta ez edonolako heriotza batera. Errugabe honek gaizkile handienen zigorra jasango du, gurutziltzatua izango da. Hortxe bertan gurutzean, 7 esaldi esango ditu, hil aurretik. Nolakoak dira entzungo ditugun 7 esaldi hauek? Hitz hauek, hilzorian dagoen gizon batenak dira. Posible alda maite izan dugun pertsona baten azkeneko hitzak hastea? Posible alda joan zaigun gertuko batekin bizi izandako azkeneko momentuak ahaztea? Posible izango alda Jesus jaunak gurekin pasatako azkeneko uneak altxor bat bezala gogora ez ekartzea? Hau da gaurko egunean egingo duguna. Jesusek heriotzaren iluntasunean sartu aurretik esandakoak entzungo ditugu. Jesusen gurutzea kontenplatzea ez da sufrimendua, gurtzea edo goratzea, guztiz kontrakoa. Ez dugu inoiz ahaztu behar, gurutzea piztueraren zati badala. Piztueraren atea da gurutzea. Jesusen 7 esaldi hauek piztuerara iristeko bidea dira. Bertan, gure sufrimenduak argitzeko bidea aurki dezakegu. Gurutzean esango duen lehenengo esaldia, ez da guk espero deguna. Entzun dezagun, San Lukasen liburutik. Aldi hartan, gudariak buru ezurtegi deritzan lekura iritsi zirenean, han josi zuten Jesus gurutzean. Eta 2 gaizkilearekin batean, bata eskuinetan eta bestea ezkerretan. Jesusek honela zioen, aita, barka ezaiezu, ez dakit eta zer ari diren. Jesus gurutzean josten ari dira, hiltzeak sartzen dizkioten bitartean, Jesusek aitarekin hitz egiten du. Aitarekin elkarrizketan dago. Zeri buruz ari dira hizketan? Otoitzean dago Jesus eta gure alde eskatzen du. Lehenengo esaldia ez da beretzako, guretzako da. Aita, barka ezaiezu, ez dakit eta zer ari diren. San Lukasek ez du esaten Jesusek esaldi hau esan zuela, baizik eta esaten zuela. Hizkuntza originalean, itunberria grekoz idatzi zen, diferentzia handiagoa da. Hau da, Jesusek seguruenik ez zuen behin bakarrik esan esaldi hau, baizik eta behin da berriro errepikatzen zuen, hiltzeak sartzen zizkioten bitartean. Ta honek inpresia egiten du. Hiltzeak sartzen dizkioten bitartean, Jesus horari da errepikatzen. Aita, barka ezaiezu, ez dakit eta zer ari diren. Aita, barka ezaiezu, ez dakit eta zer ari diren. Honek Jesusek bihotzean duen erakusten digu. Aitarekin hizketan dago eta zerri buruz, barkamenari buruz. Aitarekin gure barkamenari buruz hitz egiten ari da. Jangoikoaren bihotz errukitsua da, gurutzean azaltzen den lehenengo gauza.
San Lukasen liburutik. Gurutzetik zintzilik zeuden bi gaizkietako bat irainka ari zitzaion. Iez alaiz Mesias, salbazak eure burua, ta salbagaitzak gu. Baina besteak, honela esan zion haserre. Ik ere, zigorpe berean egonda, ez aldiok beldurrik jangoikoari. Guk ondo merezia diagu gure eginengatik, honek ordea, eztik inolako gaitzik egin. Eta gero esan zuen, Jesus, oroi zaitez nitaz, zure erreinura iristean. Eta Jesusek berari, benetan diotsut, gaur nirekin izango zara paradisuan. Jesusen bigarren esaldia erantzun bat da. Elkarrizketa bat dago Kalbario mendian, izan ere 3 gurutze daudean, Jesusena eta 2 lapurrena. Lehenengo lapurra irainka hasiko da. Lapur gaiztoa deitzen zaio honi, hala ere, ondo pentsatzen badugu, gizon honek esaten duena oso logikoa da. Jangoikoa bada, ni zergatik ari naiz sufritzen. Jesus, zu benetan jangoikoa bazara, zergatik ez didazu gurutzea aukentzen. Ez da tontakeria lapur honek esaten duena. Jesusek ez dio erantzungo, ez hitzez behintzat. Posible izango alda, zein motatako jangoikoa da Jesus. Mesias eta salbatzaile bada, zergatik ez dio sufrimendu aukentzen, gaizki pasatzen ari den bati? Hori esan da, gertatuko dana harrigarria da. Beste lapurrak hitza hartu, Jesusi begiratu eta esango dio, Jesus, oroi zaitez nitaz, zure erreinura iristean. Zer ikusiko zuen Jesusengan hau esateko? Pertsona bat sufritzen ikusten duzunean, pena eta mina senti dezakezu. Empatia eta negargura, gehienez. Baina lapur honek, bere erreinura iristean, beataz oroitzeko eskatzen dio. Zure erreinura iristean, zure erreinura. Errege bat ikusten du lapurronak Jesusengan. Nola jakin du? Nola daki Jesus errege dela? Bere hitz egiteko eragatik? Bere jarreragatik? Esan dituen gauzengatik? San Ambrosiok pasarte hau komentatzean honela azalduko du. Lapurronak, Jesusek zituen zauri guztiak Jesusenak zirela uste izan balu, ez lioke errege deituko. Baina ondo ulertu zuen lapurronak, Jesusen zauriak besteenak zirela, besteengatik zirela, eta orduan errege deitu zion. Izan ere, erregeen bereizgarria da, zauriak beren zerbitzariengatik jasatea. Jesusek erantzungo dio. Benetan diotsut, gaur nirekin izango zara paradisuan. Nirekin zaude orain gurutzean, eta gurutzea oso gogorra da, ondo dakit nik, baina aurki, nirekin izango zara paradisuan. Bizitza hontan, gauzari garrantzitsuena ez da non nagoen, edo zein egoeratan nagoen, hori askotan edo gehienetan ez dago gure esku. Gauzari garrantzitsuena beste bat da, norekin nagoen, Jesusekin egotea, ala ez egotea. Zer kaldatu zion, gurutzean zegoen lapur honi, gurutzean oso gaizki pasatzen egotetik, paradisuaren ateetan aurkitzera. Kristorekin egotea.
etorkizunik ez zegoela zirudien, baino bai, sinistu du gurutzean hiltzen ari zen gizon horrek etorkizun bat duela. Oroi zaitez nitaz, zure reinura iristean. Jakintxua da lapurrona, badaki errezatzen, badaki eskatzen, badaki nori eskatu bar zaion doairik handiena. San Juanen liburutik. Jesusen gurutzearen oinean zeuden bere ama, amaren aizpa, Kleofasen Maria eta Maria Magdalena. Jesusek bere ama ikustean eta han bertan berak hain maite zuen ikaslea, honela esan zion amari: Andrea, horra hor zure semea. Eta gero ikasleari, horra hor zure ama. Eta ordu ezkero ikasleak bere etxean eduki zuen Maria. Gurutzepean Jesusek bere ama eta ikaslea ikusten ditu, hainbeste maite zuen ikaslea San Juan Evangelaria, imagina dezagun eszena. Jesusen gurutzeko sufrimendua beldurgarria da, ez bakarrik fisikoki, baita traizioarengatik ere. Baino badago bihotz-min handiagoa duen norbait, bere ama Maria. Ama batek bere semea hiltzen ikusten duenean, ez dago hau baino sufrimendu handiagorik, jasanezina bihur daiteke. Jesusek bihotz-min hau erabiliko du opari zoragarri bat egiteko, bere amari begiratu eta esango dio: Andrea, horra hor zure semea, eta gero ikasleari, horra hor zure ama. San Juan ikaslea gutako bakoitza da. Jesusek guri begiratuz bere amari esaten dio: Maria, maitan azazu nire ikasleetan. Mariak, Gabriela ingeruari esan zion bezala, baiezkoa emango dio Jesusi. Baiezko honengan mantentzen da sendo Eliza, Mariaren maitasunean. Jesusek gurutzean dena galduko du, bazuen eskubidea hiltzen ari zen gizon honek, zeukan gutxi hori beretzat gordetzeko, dena kendu diote, ohorea, osasuna, justizia, jantziak, odola. Gauza bakarra geratzen zitzaion. Negar egiten dion ama eta kontsolatzen duen ikaslea. Eta zer egiten du? Biei begiratu eta bata besteari oparitzen die. Jesus jaunak dena oparitzen du. Biluzik dagoen gizon honek gauzak oparitzen jarraitzen du. Barkamena emango digu guztioi. Lapurronari paradisua oparituko dio, eta orain batak besteen oparia. Zer da opari hau? Opari hau Eliza da. Gurutzean batak besteenak bihurtzen gara. Ikasleari esan zion: horra hor zure ama. Maria, guk izan dezakegun Jesusen gertutasunik handiena da. Izan ere, Maria ez dator inoiz bakarrik, Jesusekin dator. Amaren maitasuna lehenengo maitasuna da.
Amaren sabelean jaiotzen gara, hor hasi eta hor maitatuak izaten gara. Jesusen maitasuna ezin da gertuagoa bihurtu, Mariaren ama maitasunarekin baino. Maria Elizaren irudia da. Elizaren gertutasunaren irudi. Bertan jainkoaren hitza jasotzen dugu, sakramentuak, anai arreben elkartasuna, barkamena. Eliza pekatariek osatzen dute, baino baita santuek ere. Eliza batez ere Maria da. San Markosen liburutik. Eguerdian lurralde hura guztia ilunpetan gelditu zen arratsalde erdirarte. Ta arratsalde erdian Jesusek oihu handiz honela esan zuen: Eloi, Eloi, lema sabactani. Hau da, ene jainko, zergatik utzi nauzu eskutik? Jesus gurutzean hiltzen ari da, bere sufrimenduaren punturik gogorrenean dago. Orduan, barrenetik deia darrau egingo du: Eloi, Eloi, lema sabactani. Ene jainko, zergatik utzi nauzu eskutik? Gurutzean dagoen gizon baten garrasia da hau, sufrimendua jasanezina bihurtzen denean, etorkizunik ikusten ez duzunean. Eguerdian, lurralde hura guztia ilunpetan gelditu zen arratsalde erdirarte, dio San Markos evangelariak. Ze gauzak. Jesus gurutzean hil zenean, eguzki eklipse bat gertatu zen. Historian izan den gertaerarik handiena eman zenean, ez zegoen mundu hontako argirik. Hau zergatik, baudelako gure giza kondizioa. Kristo gu salbatzera etorri zen mundura, askotan entzun dugu. Kristo gure salbatzailea, gu salbatzera bidalia. Baina zertaz salbatu behar gaitu ba? Gu salbatzera bidalia, nora bidalia? Nora etorri behar zuen ba gu salbatzera? Jesus jauna, leku konkretu batera etorri behar zuen gu salbatzera. Gure iluntasunetara. Gure iluntasunetatik salbatzera etorri behar zuen. Zer da iluntasuna guretzat, gizon emakumeontzat? Iluntasuna, bizitzako momentu horiek dira, dena bertan bera jartzen zaizunean. Bakarrik nago. Nun dau jainkoa? Ba al dau jangoikoik? Zein zentzu daukan ere bizitzak? Gertatzen ari zaidan honek, sufrimendu honek, ezertarako balio aldu? Posible izango alda, soluziorik ez egotea nere egoera honentzako? Eli, Eli, lema sabactani, ene jainko, zergatik abandonatu nauzu? 21. salmoaren hasiera dau, lehenengo esaldia. Askotan guk abesti baten lehenengo esaldia esaterekin, badakigu gero zer datorren, badakigu nola jarraitzen duen abestiak. Hau da Jesusek egiten duena. Salmo hau profetikoa da.
Kristoren nekaldiari buruz hitz egiten du. Horrela dio zati batean. Ni ikusita, guztiak ari zaizkit parrez, aurpegi keinuz eta buruari eraginez. Jauna adiskide duenez, berak salba beza. Hain maite badu, jaun horrek berak aska beza. Berauek naute, esku honetan ni zulatu. Nire zurrak, nigan ditzaket bat banatu. Nire jantziak hartu dituzte berentzako. Soin gainekoaz txotx egin dute zeinentzako. Nigandik jauna, ez zaitez egin beti urrun. Zuen indar, zatozkit azkar nere lagun. Harrigarria da, salmo hau Kristo aurretik hainbat mende lehenago idatzia izan zala jakitea. Eta Jesusen nekaldiaren kronika bat dirudi, kronika zehatz bat gainera. Nola jarraitzen du ondoren salmoak? Bide bati buruz hitz egiten du 21. salmoak. Bizitzan, garrasio hontatik hasten da, gero sinetsi ezingo dugun zoriontasun batera heltzeko. Honela amaitzen da salmoa. Beteko dut, zinitza beldur diotenen aurrean, behartsuek asetzeraino jango dute. Bila dabilzki honek jauna dute goretxiko, bizi bitez haien bihotzak betiko. Oroituko dira, ta jauna gana itzuliko, lurreko bazter guztiak. Haren aurrean auspeztuko dira, atzerrietako sendi guztiak. Ura bakarra, jauretsiko dute lurpean lo dauden guztiek. Haren aurrean makurtuko dira, hautsetara erortzen direnak. Nire anima ordea, harentzat biziko da. Haren morroi izango nere hazia. Jaunaz mintzatuko zaie urrengo gizaldiei, haren zuzentasuna iragarriko dio, sortzeko dagoen herriari. Hauek ditu jaunak egin. Jesusen garrasi honek, salmo honek, gure bizitzako egirik handien agertzen digu. Atsekabeetatik abiatzen da, zoriontasunera heltzeko, piztuerara heltzeko. Guk askotan kontrakoan sinisten dugu. Uste dugu bizitza justu kontrakoa dela. Bizitza ederra izanik, heriotzarantz dijoan bidea dela. Jesus jauna gurutzean, justu kontrakoa garrasi egiten du. Sufrimendutik, gurutzetik, beste leku batera abiatzen gara. Piztuerara, betiko bizira. San Juanen liburutik. Gero Jesusek, dena bete zela ezaguturik, liburu santua bete zedin honela esan zuen. Egarri naiz. Bazenan ozpinez betetako pitxar bat, eta ozpinetan buzietako belaki bat kainabera muturrean loturik ezpainetara eman zioten. Jesusek odol asko galdu du zutabean zigortua izan denean. Oraindik gehiago kalbario bidean eta gurutziltzatu dutenean. Zauri asko ditu gorputzean zehar. Buruan adibidez, arantzazko koroiak sortu dizkionak.
Buruko zauriak oso odoltsuak izaten dira. Likido asko galdu du Jesusek eta guztiz deshidratatuta dago. Egarri jasan ezina izango zuen. Egarriak bultzada handiagoak sorrarazten ditu gure gorputzean, goseak baino. Gosez pixkanaka hiltzen zera, egunek behar dira. Egarri ziltzeko berriz gutxi behar da. Jesusek egarria sentitu zuen. Honek gauza bat esaten digu. Jesus ez da ideia bat, ez da abstrakzio bat. Benetan, gure gizatasuna hartu do, gure ahultasunekin, gure limite berdinekin. Kristau salbamena ez da filosofia bat edo etika bat, ez. Gurutzean, gorputz konkretu baten aurrean aurkitzen gara. Bizitza, gorputz batekin bizitzen da. Guk Jesusena bezelakoa, Jesusek gurea bezelakoa. Tertulianok, Eliz guraso batek honela zioen. Caro cardo salutis. Hau da, gorputza salbamenaren gakoa da. Jesusek salbatu nahi bagintuen, gure gorputza izan behar zuen, azkeneko ondorioetaraino. Salbamena gorputzetik pasatzen ez bada, ez da benetakoa. Jesusek gure gizatasuna azkenenaino hartu zuen. San Juanen liburutik. Ozpina hartu ondoren, honela esan zuen, dena bete da. Eta burua makurturik azken arnasa eman zuen. Dena bete da. Esaldi hau, guri idatzirik heldu zaigun hizkuntzan grekoan, hitz bakarrean esaten du Jesusek, tetelestai. Hitz hau, tetelestai, honela itzuli daiteke, dena bere betera heldu da, edo baita ere, dena helmugara iritsi da, dena bere perfekziora eramana izan da. Ze esaldi arraroa. Gu bizigaren mundu hontan, dena kasualitatez gertatzen dela dirudi, inongo ordenik gabe. Munduaren sorrera, gure jaiotza, bizitzako goraberak, sufrimenduak, baita heriotza ere. Hemen kasualitatez gaude, pozak eta sufrimenduak etortzen zaizkigu, azken hauek saiatzen gara, eta heriotza datorrenean, hobe azkar bukatzen bada. Jesusen ikuspuntua guzti desberdina da. Bete da dena. Zer da ba bete dena? Jesusen bizitzako momentu guztiak. Ez dira kasualitatea izan. Haurtzaroan bizitako zailtasunak, Mariak eta Josek ostaturik aurkitzen ez zutenean, Egiptora alde egin behar izan zutenean, etxeko familia giroa, normaltasuna eta goxotasuna, 30 urte bete zituen arte, lana, bere bizitza publikoa, bertan aurkitu zituen pertsonak, esandako eta entzundako hitzak, egin zituen ekintzak, baita nekaldia ere, Judasen traizioa, violentzia guzti hori, gurutzea, hiltzeak, odola, sufrimendua, iluntasuna.
bete da dena. Zer esan nahi du honek? Jesusek, bere bizitza osoan zehar, ez duela improvisatzen, ez da nekaldi eta gurutzean ere. Gurutzea desastre bat da, kaos bat da, itxuraz, guzti zentzugabea, gaizkia horrelakoa da. Gauzak zentzua galdu dutela dirudienean, Jesusek aitaren salbamen plana aurrera eramaten ari dela ikusten dugu. Dena bere betera eramaten du. Aitaren maitasunazko plana bere betera eramaten du. Horrela da kristau bizitza, ez daude kasualitaterik, gauza guztien gainetik, sufrimenduen gainetik ere, aitaren salbamen plana dago. Ez dago zirrikiturik bere providentzia santura ies egin dezakeenik. Horrela, itxuraz ustekabeko historia tragiko bat dena, salbameneko historia zoragarri batean bihurtzen da. Misterio handi baten aurrean gaude. Gure bizitza, gure historia, gure gertaerak, salbameneko historia batean bihurtu daitezke. Gurutzea fedez itxaropenez eta maitasunez bizitzen badegu, Jesusekin bat eginik, Jainkoaren seme-alaba bezala bizitzen badugu. San Lukasen liburutik. Jesusek deadarra handiz honela esan zuen. Aita, zure eskuetan uzten dut nere espiritua. Eta hori esan da, azken arnasa eman zuen. Hil aurretik, Jesusek esandako azkeneko esaldia entzun dugu. Aita, zure eskuetan uzten dut nere espiritua. Gogora ekar dezagun, gurutzean esan zuen lehenengo esaldia. Aita, barka ezaiezu, ez dakit eta zer ari diren. Gure jauna, etsaiak barkatzen hasten da, eta bere bizia Jangoikoaren eskuetan uzten bukatzen du. Zure espiritua, zure bizia, Jangoikoaren eskuetan uztea, guztiz abandonatzea. Jesusek, hainbeste beldur ematen digun gauza hori egiten, erakusten digu. Hiltzen. Borroka eta zailtasun guztien amaieraren aurrean gaude. Ezin dut gehiago eta azkenik, Jangoikoren eskuetan jartzen naiz. Zure bizia, zu zaran guztia, bizi duzuna eta sufritzen duzuna, behai konfiatzen diozunean. Baita ulertzen ez duzuna ere. Hau egitean, pakea dator, azkenik, hainbeste bilatzen dugun pakea. Sufrimendua hor dago eta handia da, gurutzean zaudeta. Baino bihotz minorrek argi berria hartzen du. Hor bukatzen dira gure beldur guztiak. Jesusek gurutzean arte berezia irakasten digu. Izan ere, gure bizia etengabeko irakaspena da. Gure bizitzako irakaspenik handiena hau da. Jangoikoaren eskuetan jartzen ikastea. Hortan dena gara ikasle, bakarra irakasle. Jesus jaunak
gurutzean bere konfiantza osoa aitarengan jartzen du. 22. salmoak dioen bezala. Ibar ilunetan banabil ere, ez nago gaitz beldur, zu nirekin baitzaude. Ilun dagoela, bai. Gaizki pasatzen ari naizela, bai. Baino aita, zu nirekin bazaude, orduan ez dut beldurrik.